konbentzeko ikasle batzuk gara, eta gaur janariaren arazoei buruz hitz egingo dizuegu. Janaria asteko izten dugu. Gaur, janariaren kontsumizioaren zari buruz hitz egingo dugu. Badakizue zenbat janari ez dugu kontsumitzen munduan? Baina ja, Uste dut 10% dela. ez, gehiago. Irati? 50% desperdiciatzen da mundu honetan. Oso. Orain, aholku batzuk emango dizkizuegu. Lehenengoa aholkua izan alda, zergatik ez ditugu janariak izozten beste momentu batean jateko. Horrela, gure jako euskoenak adetuko jan beste momentu batean eta gainera janaria ez dugu desaprobetzen. Bigarren aholkua. Behar dugun janaria baino gehiago erosten dugu, eta gero ez dugu